Kaixo, Jonander Serantes naiz, Barakaldoko atezaina. Halaxe da, irudietan Barakaldoko atea zaintzeaz arduratzen den artista. 20 urte eta esperientziaz jantzitako jokalaria da bera. Mikel Agirre Gomezkorta konfiantza handia du. Gaztea izan arren ibilbide luzea dauka, Barakaldoko koloreak defendatzeaz gain, Lezamako Arrobian Santutxun eta Deuston ere jarduna da. Aden ez da fio bere titularitateaz eta serio egiten du lan egunero. Muy contento y muy agradecido a Mikel, sobre todo. Pero eso nunca se sabe, sé que tengo que trabajar igual y día a día para conservar el puesto, que está difícil, la verdad. Barakaldo kasera goraberatxo izan du, taldea badute izan zeozer positibo lortzeko, baina lesioak azken orduko sustoak eta hainbat gertakari tarteko ez dute onbidea aurkitzen. Honakoa Jonanderren iritzia afera honen inguruan galdetuta. Bastante bien, aunque no nos estén acompañando los resultados, estamos trabajando y estamos haciendo bien las cosas y yo creo que pese a ser mucha gente nueva, que ya nos vamos entendiendo bien y poco a poco pues irá mejor seguramente. Bigarren B-maila ez da lehena bezalakoa, denek nekez bizi dezakete futboletik. Jonander asteburuetan atezaina da. Astean zehar goizetan aitaren enpresan aritzen da igeltsero gisa. Bastante bien, porque mi padre al ser autónomo tengo bastante libertad y para él también está muy contento con todo esto que me está pasando y ahora que estoy jugando y tengo toda la libertad que quiero y nada, no me mete caña ni nada. Oietxek dira bere bi munduak, baloia eta eskularruak batetik, mailua eta bestelako objektuak bestetik. Zer nahi duen galdekin da argi dauka. Más difícil trabajar, porque al fin y al cabo el fútbol es mi pasión, desde niño es lo que he querido hacer. Ametsa egi bihurtuko duen ez dakigu baina saiatuko dela seguru. Real Madrid atzetik dagoela esan dute askok, bera ez da horretaz hitz egin zale, egunerokoari begiratzen dio. Y en esas cosas ni pienso, la verdad, yo trabajo día a día para ganarme el puesto en el Baracaldo, que es por lo que tengo que pelear cada día y pasar de esos temas. Bere nahia baloia eskuartean duela jarraitzea da. Momentuz, bigarren B-mailako trenbidean jarraituko du, baina nor daki etorkizunean luxuzko geltokiez gozatzeko aukera ere izan dezake, gertutik jarraituko dugu. Noski baietz, oso erreportaia polita prestatu du Joseba Urkiola lankideak. Eta esan dizuegu, atxenean da partidua Lasesarren Barakaldo bat eta huts irabazten ari da, Lemoaren kontra, Urko Arroioko 38. minutuan sartu duen gol horri esker partidua ez da onegia izan, gure ustez behintzat ez dakit Lasesarren bertan dauden lankideek ze iritzi duten. Bertan dira, Xabir Andueza, Juanan Larrañaga eta Urkiola, Joseba Urkiola bera, zuena daitza. Arratsaldeon berriro, Lasesarretik, ez da goi-mailako lehen zatia izan, azkenean Barakaldok erasoan gauza hondirik egin gabe gola sartu du eta momentuz aurre hartu du markagailuan. Momentuz hemen berdegunean ordezko jokalariek jarraitzen dute, berotze hareketak egiten, ez dira zelairatu ez Barakaldo ez Lemoa eta lehen zatiaren bukaeran ikusten genituen datuak, lehen zatiko datuak, eta argi ikusten zen, adibidez, 4 kornerra atera dituela Lemoak, bakarra Barakaldok. Hau, iruditan ikusi dugun jokaldi hori izan da lehenengoa, partiduko lehenengo minutuan, Nacho egindako erdirak eta hori arriskutsuena, hortik aurrera aukerak ez oso argiak, baina gehiago izan ditu Lemoak, adibidez, Orbegozoren jaurtik eta hau Serantesek kanpora bota duena, eta Lemoa ondo zebilenean iritsi da Barakaldoren gola, gol ona Joanan. Bestela erasoan gauza gutxi Barakaldok, hauxe jokaldia. Begira hor, baloia nola irabazten duen. Biguin esan duzu. Oso biguin ateatzen da, horra bailanera joten da, nik uste laguntza puntu bat ematera bere zentralari, baina oso bakarri gusten du, eta gero soia urtiketa ona da. Te azkarrean. Soinaren kanpokaldearekin, atezainetik pixketi ies egiten du, baina atea asmatu egiten du, eta bukaera oso polita, oso ona da. Polita nola sartu den, baina gero tekniko egita oso ondo landutakoa da. Jokaldia bera izan ditu hor,
jokoan zenean baloia, jokaldi hori antolatzen ari zenean, azkeneko momentu horietan, nik uste Lemoako jokalariak atzelariak oso bigun egon dirala, ez? Hor indar gehiagokin sartu behar da, ez? Da gero datuak hemen lehen apuntatu ditu eta oin ikusten ari gera, ez? Baloiaren jabetza Barakaren aldeko 157 da. Baina beste datu guztiak bestaldean daude, ez? Bost jaurtik eta egin dira, kornerrak lau atera ditu Lemoak, eta nahiz eta baloia euki, Lemoak gauza gehiago egin ditu. Gehiago hurbildu da areatara eta jaurtik eta gehiago egin ditu, ez? Askotan baloiaren jabetzak hau ondo dago ikustea, zatik baloiaren jabetzak ematen du zure izan dela partidua eta egia zen arriskoa bestaldean egon da, ez? Jon Perez Bolo, etxeko Barakaldoko kirol zuzendaria. Berak ekarri ditu, besteak beste, noski Abel Buades eta Diego Torres, bi jokalari hauek. Nastiken ibilitakoak biak, bigarren mailan partida asko jokatutakoak, lehen mailan ere bai, Nastikek lehen mailan egin zuen urte hartan. Eta hor da Mikel Agirre Gomez Korta, bera jokalari garaian, aurrelaria handia, gorputza handikoa, garaia, bederatzi zenbaki tipikoa esango genduke zela. Bai. Baina pixka bat Llorenten antzeko jokalari hori, ez, referentzia den jokalarietako bat. Baloi asko hartzen duena, baloi asko ikutzen duena, eta holako tipikoa izan zen bera, ez. Eta zelaian dira, dagoeneko jokalariak, ez du ematen aldaketarik dagoenik, momentuz behintzat, ez dugu inor ikusi gainera atsedenaldian bereziki beroketa azkarra edo irtetzeko beroketa hori egiten. Eta hasieran izan ditugun 22 jokalariak berriro berdegunean. Markel Robles, Lemoa jarri du baloia jokuan, atzera eraman dute López de Munain, honek atzerago Alkalde atezainari, bi zentralak zabalik, atezainak Mendinuetari eman dio, honek besteari López de Munaini. Berriro Mendinueta eskubialdera eraman du baloia, baina joan egin zaio Avellanedari, albotik aterako du Barakaldok. Isi Buades, Mendinuetak moztu du buruz, zelai erdian Markel Robles ez da iritsi, Eneko Rubiok ikutu du azkenean alboko sakea, Marrazainak etzekin zer egin, azkenean epaileak besoa altxatu durean. Ikusi bat bestea jo, rebotea egon da eta... Karambola. Olako zalantzarean epaileak erabaki behar du, azkenean. Diego Torres, galdu egin du zelai erdian, Asier Fernandez, klari txikia, azkarra, lurrera joan da, ez dago faltarik, bera altxatu eta baloiarekin jarraitzen du. Lemoa berriro erasoan hasi da, erdirak eta ez da txarra. Metolak moztu, Isik jetxi, keino egin du Isik, atzera. Eta azkenean ateko sakea izango da. Garbi dagoena da, Lemoak oin ikusi dugu, erdirak eta oso atera du. Zentralak baita ere lan ondo bete du, baina hor goian presionatzen duenean Barakaldok arazo handia ditu. Baloi ateratzeko garaian eta pixka bat urduri antzea ipintzen da. Baina, bueno, ikusten duguna da, bastakit lehenengo zatitik aldaketa txiki bat jokoaren aldetikan, ez? Lehenengo zatia azkeneko minutuak kenduta oso luze jokatu dute bai batak eta bai besteak, eta kasu honetan ikusi dugu Lemoa baloia hartu duenean, baloia pixka bat erabiltzen nahi dula, eta jokaldia gehiago lantzea eta galetara eman jokalari ona dituzte galetan. Nik uste hori oso garrantzitsua dela. Jokaldi ona Lemoa jokoz kanpo. Orbegozo jokoz kanpo geratu da. Erreboiok egin du jokaldia, azkarrera mandu baloia, eta begira errepikapenean, baitzegoen, pare-parean atzelariarekin. Maten du azkeneko momentan atzelariako pasutxo bat egiten duela aurrea eta jokoz kanpo gelditu dela, baina oso zaila da, oso zaila. Zuzenean hori normala da, jokoz kanpo bitatzea. Baloia gora, Sergio ez da iritsi, López de Munainek urrundu, Izetak ikutu du, eta Metolak atzera atezainari, Serantesi.
Diego Torres, isi. Pasatzen utzi du Avellanedak, alboko sakea Lemoak aterako du orain. Berriro motel, Bai. Berriro motel hasi zaigu. Tempo hau aldatzeko Fede agian, jada bi entrenatzaileek ere jokalari ugari jarri dituzte beroketa lanak egiten eta aurki hasiko da aldaketa festa. Arnaez. Nasier Fernández. Baloia kontrolatzen. Markel Robles ekatzera Izetak atera egin du baloia mendik. Gutxigati, baina ondo kontrolatu du Mendinuetak, gora egin du Azpeitiarrak, eskubira eraman du baloia eta badoa zentrala. Horzema zalantza zentralek, aurrera egingo dut, ez, baloia galtzen badugu. Bai, baina hor... Baina sita... Hor zalantzarik ez dauki behar, ez, berak egin duena, baloia moztu duenean, ja, aurrera, badaki beste batek leku hartu behar duela. Zentralak batez ere zelai erdiko Solaunek eta Markel Robles badakite bera aurretik ikuste bali modu zentrala atzen zuloa dagoela betetzeko eta bitako batek gelditu behar dela, ez? Hori alde hortatik zalantzik ez dute eduki behar, ez? Hor egia ezan zuk, jendeak zalantza asko izaten du, ez? Ateratzerako garaian, nabar, hor ez da zalantzarik eduki behar. Ikusten dezunean askatasun askokin... Orbegozo, atezaina iritsi da lehenago. Serantesek urrundu du, baloi ona sartu dio Izetak. Eta ez da gutxigatik iritsi Orbegozo. Hor, jokaldia. Berri hori, zentralen tarte horretan eta bizkarrean min egiteko aukera. Ez dira ondo elkar ulertzen da Mikel Agirre Gomezkorta konturatu da horretaz. Azkar batean altxatu da bere aulkitik eta oihu sakona egin die bi atzelariei esnatzeko oihukatuaz. Mendiunetak bota du baloia kanpora, berekain gainean zegoen Sergio, alboko sakea Barakaldoren alde. Usten dut Lemoak zerbait igual aldatu duela, ez? Igual Izeta eta batez ere Markel Robles pixka bat aurrera atu, Solaun utzi Euskarri bakarra bezala eta ez dakit baloia daukanean, ez dakit movimentu hori esote duen egin, ez? Ez eta Markel hor inguruan ikusi oin, Solaun pixka bat atze osotean gelditzen, ez? Barakaldok orain arte 2 partida irabazi ditu, 7 jokatuta gero, eta irabazitako 2 hemen, Lasesarren. Bigarren jardunaldian Sporting Beri 2 eta utzi irabazi zion. Eta orain dela 2 aste, Lamuelari 1 eta huts. Peña Esporren aurka berriz 1 eta 2 galdu zuen, zuzenean eskainitako partidan. Eta lehen, Joanan, puntua garrantzitsua direla eta esan duzu beti dira noski, baina Barakaldo 13. postuan dago, 7 punturekin, baina 18. Sporting Bek 6 ditu, bakarrik puntu bat gutxiago bakarrik, etxera postuetan noski. Beraz, hor 7 punturekin 3 talde daude, 6ekin beste 3, 5ekin beste bat. Hor estu daude taldeak. Bai, eta gero pixka bat aipatzen egia Barakaldo pixka gora torrela eta Lemoa pixka bat partiduak galdituela Real Unionen aurka jokatuta gero, baina bueno, pentsat esan behar Barakaldok irabazte bali madio, Lemoa pasatuko da, baina puntu batera bakarrik gelditzen dela, ez? Lemoak eba dituela bere puntuak eta azkeneko bolara kaskar honetan sartu da, baina aurretik lanak ondo egin da zituen, ez? Eta kasualidad bat izan. Mikel Agirre Gomezkortak lehen aldaketa egin du, Urko Arroiok zelaia utzi du eta berdeguneratu dena Julen Goñi izan da. Honek aldaketa bat ere ekarri du izan ere Julen Goñi, lehen Nacho zegoen lekura etorri da eta Nacho hartu du Urko Arroioren tokia. Ze aukera. Markatu Joseba ze errematea, ze buruka da, aukera oso ona berdinketaren gola sartzeko. Lemoak eta aldaketa eskatzen ari dira. Metola zentralak ezin duela jarraitu argi eta garbi.